politika bat azken 50 urte hauetan iparraldean abertzale batzuek ukan duten eraginaz. Ez beti eragin baikorra orokorki. Baikorra behar bada talde txikian, baina ez hain baikorra eta positiboa gehiengoarentzat. Horiek dira gehienetan jorratu ditudan gaiak ere ene literatur ibilbidean. Amai Espeldoi detektibea protagonista duen bosgarren novela da Itxaro Bordaren Boga-boga. Liburuaren gaineko pista batzuk eman dizkigu Baionesak. Egia da ere aurre iritziak baditugula, eta bereziki aurre iritziak kanpotarrei begira, gureak ez direnei begira. Eta beti egiten dugu gora gu eta gutarrak, eta besteak zer. Leku batzuetan naizelarik, hau alda ene egiazko lekua. Euskaldun gisa, zer pentsatuko dute besteak hemen ikusten banaute. Zera, barne polizia bat edukiko. Hori da, hori da, badugu, nola hartzen da, super ni gaztiga atzaile bat gure baitan, eta bereziki euskalduntasunari lotua dena. Bai, hori, iraganaren mitifikatzea gure jaiduretarik bat da. Hori, iragan guztiak bortitzenak ere mitifikatzen ditugu eta gure historian sartzen. Garai batean gauza oso gogorrak pasatu direla iparalde honetan, eta batzuetan amaiak erraiten duen bezala edo pertsonai batek erraiten duen bezala gureak ez ziren arazoen eta arazoien gatik. Erakunde armatuak, armak utzi dituela, eta ordua dugula historia horren nola egan, hozki eta ahoan bilorik gabe ikusteko eta aztertzeko. Nola eginen dugu, berriz mitifikatuko dugu, ala oinarrian denari egiakorki begiratuko diogu. Hori da pixka bat novela horren gaietarik bat ere.